Egunon, ekarpen legeari buruzko iritzia ematera gatoz, Eneko Maioz eta ni neu Xabier Olano. Ekarpen legea moldatu eta orekatzen ez den bitartean, Gipuzkoak urtero 100 milioi inguru galtzen jarraituko du. EAJaren barne gatazken ondorioz, 8 urtetan 800 milioi galdu ditu dagoeneko. Eta orain, azken finantzen kontseiluan hartutako erabakia, adabaki txiki bat baino ez da, uskeria bat. Ekarpen legeak dagoen bezala ez du herrialde oreka bermatzen. Datuak ikusi besterik ez dago. Gipuzkoak 90 milioi inguru galtzen ditu urtero. Arabak beste 30-40 milioi. Eta Bizkaia gordea 130 milioi gehiago gordetzen ditu beretzako. 2018ko ekarpenen likidazio datu ofizialen arabera, Gipuzkoak dagokiona baino 80 milioi. 83.769 euro zehazki gehiago eman behar izan dizkio Eusko Jaurlaritzari. Arabak 39 milioi 283.362 euro gehiago. Eta aldiz, Bizkaiak dagokiona baino 129 milioi 387.152 euro gutxiago eman dizkio Eusko Jaurlaritzari. Argi dago beraz, EAJak saldu nahi izan duen ekarpen legetik haragoko akordioa, hau da, Gipuzkoari 4 milioi eta Arabari 1,6 milioi ematen dizkiena 2018an, adabaki barregarri bat baino ez dela. Beraz, Gipuzkoako ekarpen koefizientea dagokiona baino handiagoa denez, 80 milioi gehiago eman behar izan dizkio 2018ko ekarpen ofizial gisa. Gehiegizko ekarpen horren itzulpen gisa, legeak berak aurrikusten duen doiketa funtsatik 81,3 milioi jasoko ditu. Eta berrikuntza ezoiko funtsa berezitik beste 4 milioi jasoko ditu Gipuzkoak. Guztiak batu arren, Gipuzkoak baliabideak galtzen ditu. Eta berdin gertatzen zaio Arabari. Egungo ekarpen legearen luzapenak Gipuzkoa kaltetzen du nabarmen. EAJaren barne gatazken ondorioz, Gipuzkoarrek 100 milioi inguru galtzen dituzte urtero. Gipuzkoako ekarpen koefizientea dagokiona baino handiagoa delako. 2016an ekarpen legea berrituko zuela agindu zuen EAJ-PNUek. Eta 2018ko herri dirubideen Euskal Kontseiluan, Consejo Vasco de Finanzas delakoan, beste behin zin egin zuen urtea bukatu aurretik akordioa aurkeztuko zuela. Ez du bete, ez bata, ez bestea. Erabat arduragabea da EAJak Gipuzkoaren diruarekin modu horretan aritzea. Argi gelditzen da, ekarpen legea bere horretan ez dela gai dituen mekanismoekin gaur egun lurraldeen arteko oreka bermatzeko. Hori horrela, dei egiten diogu EAJari, berak agintzen duelako erakunde guztietan, erabateko urgentziaz legea berritu eta garai berrietara egokitzeari ekiteko. Bide batez, akordio hauek Aldundi eta Jaurlaritzaren artean ez ezik, udalekin ere hitzartu beharko lirateke, inplikatu zuzenak diren heinean, eta beraiek jasoten dutelako zeharka horren kalte nabarmen bat.